Eta orduan zuk ja 10 urtetxu ez, ja akordaten zara, edertu akordaten zara, ja zelan, zeure nebarre bat bere jagon inberrizeten ziren, ez da? Hombre. Zer orduan amak behar inberrizengo hau, eta neska bardin gotzuri, nebarre bat jagot eta tokateaken, ez da? Eta joateko agin jaseuen nian, Viva la Libertad zan. Posik, ez da? Viva la Libertad. Zer, espaberetzean eskolatik etorri, eta merindia alau edolo ba. Baina, nire joaten ditzen eskatola gunegaz, eusokoagaz. Eta lapiko atara, beko karboneratik, eta injabe lapiko baltza. Imini txapa ganean edo, ganean, non, eta handi jan. Eta nik injaba gamen beti. Jongo, ez zera dion, jango daz ba. Haikusia ingozo jaten ez da, jango daz ba. Ba. Altza aspireko tapia eta injabalepeko nik ikusidan tapia josten itxik, non? Ez atzu zen guztetan? Ikusiken nik, zelbe motor sosten ba? Bai, bera ingusture jaten ikusitze, ez da? Ba, antzipez. Jan zeu zer, gure amaga bastante izin zen, jaten numiari moten espeziala zen. Eta igoli talo hain, eta talo beroan ganean orduen zera egote zen, azúcar moreno. Zera da, otezan estraperroan, eta azukara morenoa, hain mini taloan ganean, eta dobleute taloan barruena, klaro, hori egiten ginen ozilut otezan, baina, Hala, akoiu, eta urek ekarri, egurri txikertu, eta biharrak ote ziren.